How to say hello in your language? Kaixo, zer moduz? Kaixo. Kaixo, Sarwada. Zer moduz? How are you doing? Zer moduz? How are you doing? Sarwadas. Hmm. And then thank you for accept to have this nice short video. Yeah. And then You too. 다 우리고 텐츠도 no. Okay. Kaixo, guztioi, nire izena Iker da, 28 urte ditut, Euskal Herrikoa naiz, Zarautzekoa, kostako herri txiki batekoa, surf kapitala mundukoa, eta oraintxe bertan Mongolian bidaiatzen ari naiz. Urte asko daramatzat asiar kultura ikasten, bai asiar erlijioa, budismoa, historia, Txina, Korea, Japon, Mongoliako kultura izugarri atsegin dut. Eta oraintxe bertan, bai gustatzen den bezala, Iker batean bizitzen ari naiz, hemen birekin. Eta ber baldin badazue behin hoben Euskal Herrira, ongi etorria zate. Urte askotako. Wow. And then I guess you already answered in my second question. Okay. I guess maybe no. I want to ask you my second question. That Yeah. is 다 야갓 몽골 옷을 아이치 베가베. Bale, oraintxe bertan Mongolian bidaiatzen ari naiz, gutxira bera hilabete bat egon esan bidaiatzen, eta arrazoi nagusia da, oraintxe bertan Txinan bizitzen ari naizela, eta niretzako hona etortzea oso erraza eta merkia da, baina izatez nik berez bakatzinismen bat, usteet lehengo bizita batian Mongol bat izan itzela, izugarrizko konexioa sentitzet bai hemen esteparekin, bai naturarekin, Mongolen historiarekin eta Txintxijaren ondorengo guztiekin, eta niretzako hemen egotea amets bat egia bihurtzea da. Wow, thank you. And then very final question. 단 몽골 хүмүүс хэлэх үг байна уу? Bale, hilabete honetan ikusiet batez ere hiritikan kanpo Mongol gehienek naturarekin izugarrizko konexioa dutela, behaiek erresultatzen dute natura zentzu guztitan, ger mota hauetako dendatan bizitzeia, behiak dituzte, zaldiak baita ere, eta nire desia behentzako da, batez ere hiriko jendeantzat, ea lortuko duten nolabait naturarekin duten konexio hori mantentzea. Espero dut, bihotzez, konexio hori hobetu ingo dela, etorkizunean, eta ez hori bakarrik gain, baizik eta Mongoliak zentzu batean, influentzia lortuko dula mende batera eramaten, eta jende asko hasiko dela Mongoliai buruz irakurtzen, Gengis Khanen impactua zergatik zen hain garrantzitsua hortaz jabetzen, eta nolabait askoz motivazio gehiago eukitzeko honea etortzeko behiatzeko. Mi esker. Eskerrik asko. How to say thank you in your language? Eskerrik asko. Eskerrisko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Mi esker. And then your language is Spanish? Basque. Spanish? The name of the language is Euskera. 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 And thank you for telling your travel story in your native language. Yes. And then we are very happy one thing, that is our native language keeps our all of the culture and tradition. Yes. Same for Mongolia, same for the Basque Country and every small nation in the world. Wow. Right. And then have a good trip in Mongolia. Yes. Thank you. And then see you again. Yes. Hope to see you again. Next time I come here, I will let you know. Thank you. Yes.